Kaixo, Igor Kruzela egin naiz, 19 urte askat, Eibartarra naiz, da erdi mailako zikloa soldadura eta galdaragintzakoa egin nuen. Bertan ikasi nuen soldatzen, galdaragintzako desarrolloak egiten, eta baita tailerrean dauzkagun makinak erabiltzen. Hemen ikasitakoarekin, kapaz ikusten nahi edozein tailerretan soldatzeko edo lanean hasteko. Irakasleekin harremana oso gertukoa izaten da, tailerrean gaudenean lagundu izaten digute, eta honek kapazitatzen digu tailerrean lan egiten gaudenean hobeto egoteko. Gaur egun metala eraikuntzen goi mailako zikloa ikasten ari naiz. Ezberdintasun handiena bi zikloen artean, goi mailan tailerrean ibiltzeaz gain, diseinuko ordu asko dauzkagu. Solid Edge deitzen den programa bat erabiltzen dugu, tailerrea bajatu baino leheno planoak diseinatzen. Ziklo hau oso kompletua ikusten dutenez, jendeari animatzen diet ziklo honetara apuntatzea.